helburu nagusia laguntza hauena alokairua sustatzea. Etxebizitza politika berri bat egiten hasi nahi genuen, eta horietako helburu nagusietakoa zen alokairua sustatzea. 2014an atea ziren lehen aldiz diru laguntza hauek, eskualdeko lehenengoek izan ginen. Gaztiei zuzenduta atea ziren lehenengo aldiz, 550 eurotik berako alokairuei laguntzeia, gehienez erdiki laguntzea, 150, eta alde zaharra bizi berritzeko asmoatiken alde zaharreko etxei 50 euro gehioko diru laguntza bat ematen hasi ginen. Hasiera batien gazti bakarrik zuzenduta zeuden diru laguntza hauek, baina urtez urte kolektibo desberdina izabaltzen jungea, eta gaur egun gazti ez gain, diruz laguntzei 50 urtetik gorako pertsonak, guraso bakarreko familiek, alargunek, bananduek eta mugikortasun arazoa dauzkaten pertsonak. Erantzune oso ona izan da, 2014an atea ziren lehen aldiz, lehen esan duten bezala, 57 etxe lagundu ziren diruz 2014an, 78 2015an, eta azken urtin 2016an 80 lagundu dira, 80 etxe. 2016an 186 gaztie izan da, 106 50 urtetik gorakue eta 108 banandua. Nahi iruditzen zait, udal batek herritar guztien ongizatie bermatzen saia hau berdula. Oso garrantzitsua da bai gaztiek eta bai hainbat kolektibo arrisku egoeran geldiuleik denak laguntzie. Guztiek dakigu etxebizitza duin bat izeteko eskubidea, eta hau udalak neurri bati meintzet bermau berra dake. Eta oso garrantzitsua da baitare gazte hauek herrien bizitzen jarraitzie eta herrien lan egiteko aukera edukitzea. Bueno, nik banaken asmo bat ez etxetik erteteko ja lanin hasi nitzenin eta dana, baina enitzen ausartzen pauso hori ematea, ze momentu hortan naken lana oindiken etzan oso segurue, baina banaken idea hori burun. Eta holaxe genbiltzela, orduan nire bikoteki izana eta bitok, diru laguntza hauek ertentzin, azpeitiko dela jarri zitunak, eta ja hori izan zen guretzako bultzada bat, ja erabakile hartzeko eta etxetik erteteko. Niretzako diru laguntza hau garrantzitsua da, ze kontun hartuta gaur egun lan bat eukitzik eta soldata bat eukitzik ez dula bermatzen duin bizitzie, bai niretzako eta bai ingurun dazketan beste pertsona batzuntzako laguntza bat da, eta gaina beharrezko edan laguntza bat. Iruditzen zaitu udalak laguntza hori ematen aldin baigu, ematen laguntza sozial bat herritarrai eta horren alde. Eta egite da baita ere gure aldetik behituta laguntza ona eta beharrezko dela, baldin eta gaztiok etxetik ateatzeko aukeri eukiko aldin badeu, baina beste aldetik behitzen aldin badeure, etxia lokatzen antzako ikustet baita ere berme badala jakiteko guk bai gaztiek edo azpeitiko udalan kasuen beste kolektibo batzuke jasotze de laguntza hori. Behantzako berme badala jakiteko ordainduko joula izenek guk hileroko ordainketa horiek udalin aurkeztu erditugu, gero bueltan jasotzeko gure laguntzie, eta orduan gure aldetiken laguntza badakeu, baina behaientzako ere berme badakebe jasoko ebela dagokio den diru hori. Orduan nik ikustetor bi aldientzako positibo edan gauza badala.